Baziren behin, zelai batean bizi ziren untxi batzuk. Untxiak animalia guztiekin jolasten ziren. Eta animaliek oso gustokoa zuten beraiekin jolastea. Oso jolas divertigarriak asmatzen zituztelako. Egun batean, untxiek ideia bat izan zuten. Hartz familia bisitatzea. Hartzak kobazulo batean bizi ziren, eta hara joan ez gero, kobazuloa ikusi eta hartz txikiekin jolastuko ziren. Kobazuloara zihoazen lehen aldia zen, eta untxiak urduri xamar zeuden. Untxi amak zioenez, hartzaitak oso umore txarra zuen, eta beti asarra egoten zen. Baina untxiek hartxikiekin jolastu nahi zutenez, kobazulorantz abiatu ziren kantari. Gure untxitxoak isil-isil doaz, belarriak tente, kantuta jolas. Isil-isilik kobazulora hurbildu ziren. Ez zuten hotxik atera nahi, hartz aita ez asarretzeko. Gure untxitxoak isil-isil doaz, belarriak tente, kantuta jolas. Untxiak sartu ziren momentuan, hartz aita zaratak hasi zen. Nor sartu da nire kobazuloan? Ez dut nahi nire etxean inor sartzerik. Hartz indartsuan naiz eta handia, kobazuloan naiz ni nagusia. Untxiak beldurtu egin ziren hartz aitaren hotsekin, eta korrik alde egin zuten. Baina kobazulo inguruan itxaron eta handik gutxira berriro sartu ziren, isil-isilik. Gure untxitxoak isil-isil doaz, belarriak tente, kantuta jolas. Hartzaita berriro hasi zen garrasika. Nor sartu da nire kobazuloan? Esan dut ez dudala nahi inor sartzea nire etxean. Hartz indartsuan naiz eta handia, kobazuloan naiz ni nagusia. Untxiak beldurtuta korrika joan ziren, baina egun horietan behin eta berriz itzuli ziren kobazulora. Egun batean, hartzaita errekara joan zen igeri egitera. Orduan, hartzamak untxiei kobazuloan sartzeko esan zien, hartz txikiekin jolasteko. Untxiak eta hartz txikiak oso lagun onak egin ziren, eta hartzaita errekara joaten zen bakoitzean, elkarrekin jolasten ziren.